Lehenengo egun on guztioik eta lehenengo eta behin zoriondu behar dizuet guztiarrat izategaitik. Meritu deka zapatu goiz batean hona tortzea. Batez ere atzo afaria bago zinen. Atzo, hemen menpekotasunen gainean mima ingurua ikusi gendun. Ez da, bata sustantziarekin eta bestea sustantzia gabekuek. Gaur berriz, menpekotasun sozio-sanitaria buruz hitz egingo dugu. Menpekotasun sozio-sanitaria gero eta aintza gizau hartzen ari da. Alde batetik zergatiak argia dago, ez da. Gero eta gehiago bizi garela, bizi esperantza itxaropena egoende hainbat urte, orain emakumenetan nik uste 86 urtetan dagoela, ez da? Eta gizonerako 22etan, ez da? Orain, inoiz baino, ez da lagon hainbat jende adinekue, hori argoi dago. Beste aldetik, bizimoduak aldatu dela hori baita ezaguna da. Batez ere, lanerako horrek emakumean gehitzeagarekin, ez da? Eta hori guztiak egia izan ez gain, agian gizartean baloreak ere aldatzen ari dire. Ez da? Orain denoik asteia behar dugu, danok oporretara joan behar dugu, danok ez dakit bidaiatzea, danok eroso bizi eta bar. Lehen beste balorazio, balor batzu bazegoen, ez da? Eta ez dakit hori holan izan behar badeu edo apur gorekoia bihurtu garen edo gazonek guzti gainean berbeingo dugu eta horretarako hemen 3 iztari daukagu. Lehenengo Lourdes Zurbano Beaskoetxea, hemen erdian daukagun, mendetasunaren aurrean tratu egokia garatuz. Lourdes mediko da, mungiarra, horregatik lana, liburuan ikusten badozuenez, bi egila dakar, ez da? Bata da Lourdes eta Marije Goikoetxea. Bilar mungiarrak, lagunek, erkideak eta artean proiektu barri bat egiten ari direk tratu txarrak eta olama prebenitzeko. Horretaz hitz egingo dozkoen. Lourdes honek Bizkaiko Foru Aldundiko gizarte ekintza saileko ebaluazioa eta orientazio zerbitzuko burua da. Eta baita ere Eusko Jaurlaritzan enplegu eta gizarte politiketako sailan Euskadiko koordinatzaile soziosanitarioa da. Horren lekuen Javier Jangoaz daukagun, hauxe Donostiako Matia Fundaziotik datorkigu. Akatz bategaitik liburuan ez dakar bere ponentzia, baina bai hauxe emondozkoek hemen web horri ama ezkeitzeko. Ordu mila aztenetik aurrera web horrian adozu irakurri. Javier Jangoazi buruz ez dakitzer esan, bere kurrikulum osoan irakurtzen badugu luzerako daukagu. Ez da? Psikologia doktoretza egin dago, gero master pare bat eta hainbat artikuluak eta argitaratu egin dugu, eundaka edo, baino gehiago bai. Eta Internacional Asociación of Gerontologian, Espainiako Geriatria eta Gerontologian elkarteko ordezkaria da, baita Zartzaran, Sociedad Vasca de Geriatria eta Gerontologia lehendakari ordea, baina nik uste dut, agian ez dut ezango garrantzitsuena, baina holan erakortzen baduzu perfila eta holan apur bat atentzioak erakartzen zaitu dela egiten ari diren ikerketa. Estudio longitudinal envejecer en España. Hau da, lehen mailan eta kardiologian eta lan egiten dugunentzat dakizuenek zaten da Framingan
ikerketa. Zeran egin zen Framingan herrien arrisku kardiobaskularrei buruzko hainbat jendeari, hainbat biztanlearik segimendu bat ez dakizen bat urtetan eta holan. Bada, hau bardinantzegoa da. Hau ikerketa hau ikerketa longitudinal honek esan gure deba 20 urtez, jarraituko da beba lanien, eta lagina izango da 5.000 lagun edo, gitzi gara bera. Bueno, pues hemen daukagu bera zuzendari tekniko ikerketa horretan. Bueno, eta besteri bez, hasiko gara, Lurdesekin. Bueno, egun on guztioi eta lehenengo eta behin eskerrak antolatzaileei, hemen egoteko aukera izateagaitik egin dugun lana edo hau aurkezten, ez? Angelek esan duen bezala, izenburua mendetasunaren aurrean tratu egokiak garatuz, ipini diot, eta batez ere, hemen azalduko dudana, berak esan duena da, Euskadin egin den eta egiten ari garen prozesu bat, tratu egokiak adineko pertsonengan hobetzeko, tratu egokia garatzeko. Eta horren barruan garrantzi handia dauka, gauza berri dena eta hemen esango dudana, prozedura berri bat, horrek tratu egokiak aurrera eramateko eta tratu txarrak bai prebenitu eta bai detektatu eta esku hartzeko prozedura bat, ez? Eta hori egingo dut, apuraputxo bat adineko kontrako tratu txarren realitatea, esango du, diapositiba baten bakarrik, eta gero fokoa ipiniko dut, tresnaren diseinua nola izan den, eta zein dan tresna hau. Eta zer egiten ari garan, etorkizunari begira ipini du, orain non gauden hemen, ezta? Bueno, zergaitik tratu egokiak. Danok ezagutzen dugu, pertsonak duintasuna dugula gure bizitzaren oinarrian dagoen gauza garrantzitsua, eta hori da bere bai tratu txarren oinarrian edo tratu egokiak emateko oinarrian. Pertsonan berez deukan baliotsua da, eta ezin da tresna soiltzat hartu, eta gainera bere helburuak zehazteko gai da. Horregaitik, sede gisa tratatzea eska dezakegu. Bai bere bete beharrak betetzen, bai ez horritan bakarrik, herritar gisa tratatuz bere bai. Eta zein da realitatea? Adinekoen kontrako tratu txarrak oso izkutuan egon dira, urte askotan, eta naiz eta emakumeen kontrakoak edo umeen kontrakoak gehiago garatu diren, hau horregon da izkutuan, ez? Eta orain protagonismo hartzen ari da gauza. Horretan garrantzi handia dauka, Nazio Batuen erakundeak eta homek egindako ekintzak, ez? 2002 urtean, Nazio Batuen erakundeak adineko pertsonen aurkako tratu txarren azterketa bultzatu zuen bigarren batzarrean, ez? Hartzearen buruzko bigarren batzarrean. Eta ekintza batzu proposatu zituen, bertan, ekintza honen artean, sentirkotzean eta heziketan eta legegintzan, arlo guztietan apurbet ekintza berriak proposatuz, eta tresnak apur bat hasteko egiten, detektatzeko eta esku hartzeko programak proposatuz. Eta 2013 urtean, eman zan bultzada handiagoa, eta hor ja Nazio Batuen idazkari nagusiak, Ban Ki-moonek, gobernu guztiei eskatu zien prebentzio tresnak egitea, eta hasteko aulantzen. Eta era berean, egun bat ipini izan, gauza guztien moduan egun bat egoten da, gogoratzeko hobeto eta ekainaren 15 da zahartzaroko abusu eta tratu txarren kontzientziatzeko munduko eguna.
Prebalentzia aldetik esan behar da tasa oso aldakorrak daudela. Ikerketak ikusten baditugu, badaude 0,8koak eta beste batzuk 0,52,6 arte. Orduan ikusten dugu, hau, apur bat arraroa dela. Zergaitik? Bueno, alde batetik, adineko pertsonak ikerketarako hauskortasuna daukatelako. Oso zaila da eurekin ikerketak egitea. Eta beste batetik, gauza oso garrantzitsua, kontzeptuetan eta definizioetan ez dagola akordiorik. Eta definizioa desberdinak egiten badugun, ikerketan datoak desberdinak izango dira. Egia da, esan behar da bere bai, ikerketak gehienetan, 70 urtetik gorakoen artean, 4tik 12 artean daudela tasak. Eta zein da Euskadin egindan prozesua? 2010an, honen arloan, tratu txarren egoera ezagutzeko asmoz azterlan bat egin zen. Ikertzaile batzuk, joan ziren etxe egiten ikerketa hau. Eta datuak izan ziren, Euskadin pertsonak nagusiak eurek esandik 0,9 egon zala tratu txarrak dituztela esaten zutenak. Baina, ikertzaileen arabera, eurek 1,5koa prevalentzia ikusten zuten. Horrek zer esan nahi du, adineko pertsonak eure batzuetan ez direla konturatzen tratu desegoki bat sufritzen ari direla. Horren ondorioz, tratu egokie sustapenerako proiektu bat bultzatu zen, ziurazki bai autobusetan, bai metroetan, ikusi dituzue argazkiak, hau bultzatzen, eta beste alde batetik ekintza plan baten dako oinarriak ipini ziren eta ekintza plan bat egin zen. Eta hor gorriz ipini dutena da, apurbet, puntu, gero azalduko dudana, hasiera puntua, 2013a. Eusko Legebiltzarren aldetik, eskatu zen, adineko pertsonen ganako tratu txarrak hautemateko tresna bat diseinatu, eta hori eginda, eta hemen azalduko dugu. Tresnaren diseinua, pilotajea, eta gero. Liburuan bere badaukazue, eskegita dago, hor daukazue nola sartu, eta prozesu guztia, eta tresnaren liburua, ez? Nola egin zen? Talde koordinatzaile bat egon zen, hemen aipatu du zahartzaroa Angelek, eta zahartzaroak koordinatuta talde hori izen zen egin zuena diseinua. Talde koordinatzaileaz gain, talde zientifiko bat egon zen, eta talde koordinatzaileak ziurtasun zientifikoaren analizia egin ondoren, talde zientifikoak arrisku faktoreak eta adierazle nagusiak definitu zituen. Eta, batez ere, euren errealitatearekin baiestatu. Pertsona bakoitzak bere errealitateagaz baiestatu. Eta horrela egin zen lehenengo tresnaren diseinua. Ikusteko apur bat, errealitategaz kontrastatzeko leku asko egon zirela, talde oso multiprofesionala izen zen eta erakunde askon artekoa. Oinarrizko udaletako gizarte zerbitzuetakoak, Bizkaiko Foru Aldundikoak, Osasun Saileko lehen mailako arreta zentroetatik, bai larrialdatik bere bai, egoitzetatik, auzitegitik, Bizkaiko tutoretza erakundetik, unibertsitatetik, leku askotatik. Hau da taldea, ez gara orain izenak esaten hasiko, baina honetanak parte hartu zuten tresnaren diseinuan, ez? Eta zer egin zauen talde honek? Lehenengo eta behin definizioa adostu. Lehen esan dugunez definizioa ez badago adostuta, oso zaila izango da gero, denok gauza berdina esatea tratu txarrak direla. Horretarako mek egindakoa, 2002an egindako definizioa hartu zen, oinarritzat. Zer da tratu txarra? Behin egindako edo errepikatutako ekintza bat,
edo ez bakarrik ekintza, erantzun egokirik eza, ere bai, izan alda, eta horrek zer ematen du, kaltea edo larritasuna adineko pertsona bati, eta oso garrantzitsua dana, konfiantza izatea espero den edozein harremanetan. Eta hau da, zailena, ze normalean edo familian, edo izen alda bere bai profesionalen artean, baina adineko pertsonak konfiantza imini du pertsona horretan edo talde horretan ondo tratatuko duela. Eta gero, hor da, arriskuan diena. Esan beharra dago bere bai, tratu txarronek nahitaezkoak edo ez nahitaezkoak izan aldirela, hori holan da. Beti tratu txarra egongo da. Beste gauza bat da, esku hartzera kondoan, desberdina izango dela, bata edo bestea, gero ikusiko dugu. Beste gauza bat, garrantzitsua, eta begiratzen baduzuen prozedura, da hau zentratu dela tratu txar fisikoak eta ekonomikoetan. Horrela eskatu zuen Eusko Legebiltzarrak, batez ere errezagoa dalako objektiboki ikustea honek, eta psikologikoa oso zaila da detektatzea edo jakitea ziur gaudela horrek tratu txarrak direla. Lehenengo fasean honetan zentratu da, eta gero egingo da besteetan. Eta non dago fokoa? Bueno, fokoa da dire 75 urtetik gorako pertsonak. Baia bereziki, mendetasun egoeran daudenak, eta komunikatzeko zailtasunak dituzten edo gizarte baliabideak eskuratzeko zailtasunak dituzten pertsonak. Honet dire fokoa. Baina hor gorriz ipini dugu beti gehiago, beti egon behar garala oso adi, emakumea bada, 80 urtetik gorakoa eta mendetasun egoeran dagoena. Honek dira gehien sufritzen dutenak eta denak ezin badoguzan aztertu, behintzat honek hobeto aztertu beharko ditu. Aplikazio eremua bere asko dira, eta honek oso ona da, bai alde batetik gizarte zerbitzuetan, oinarrizkoetan edo bigarren mailakoetan, bai osasun zerbitzuetan, lehenengo mailako arretan eta ospitaletako larrialdietan oso garrantzitsua, arreta soziosanitarioan arloan ere bai, baina, esan dugu ekonomikoak daudela eta oso garrantzitsua da notario eta finantza eremuan bere aldirela aldala erabili, epai eremuan eta tutoretza erakundeetan. Eta lehen esan dugu nola egindan diseinua eta gero diseina zuen taldeak ikusten zuen, naiz eta bakoitza bere lantokian baieztatu zuen pilotajea apur bat ondo egindakoa behar zuela. Esateko tresna balioztatuta dagoela. Metodologia kuantitatiboa eta kualitatiboa erabiliz eta ja prozedura zehaztu. Pilotajea Deustuko Unibertsitateko ikerketa taldeagaz egin zen, eurek izan ziren metodologoak eta apur bat hori eraman zutenak, eta gero talde profesionalak 3 herrialdetakoak izan ziren, eta muestran aukeratu zen herri txikitsu bat, Murgia Zuia, adibidez, Araban, Osakidetzak parte hartu zuen, osasun zentroak, gizarte zerbitzuak eta Kutxabankek ere bai, hango bulegoak. Gipuzkoan herri ertain bat eta kostakoa aukeratu zuen, apur bat desberdina izateko eta Hondarribia aukeratu zen, haren bere bai osasun zentroa, gizarte zerbitzuak eta Kutxabank, eta hiri bezala Bilbo aukeratu zen, Zazpikaletan, ez Bilbo guztian, pilotajea Zazpikaletan egin zen, eta bere bai Osakidetza, bai gizarte zerbitzuak, bai Basurtoko ospitaleko larrialdiak Zazpikaletako pertsonak ara joaten baziran, Kutxabank, eta kasu honetan etxez-etxeko arreta egiten zuten pertsona bere parte hartu zuten. Etxera joaten zirenak, enpresa bat da, Bilboko udala kontratatuta daukana. Eta gero beste batzuk parte hartu zuten, bai, Gurutzetako larrialdeko zerbitzuak, eta Foru Aldundiko langileak ere bai, mendetasuna balorazioan parte hartzen duten.
Prozeduraren azalpena. Bueno, oso garrantzitsua helburua. Helburua asistentzia on bat emotea da. Asistentziala da helburua. Hori oso garrantzitsua da. Gu ez gaude errudunak aurkitzeko, ez horrek zer egiteko. Aurkitzen badoguz, egin beharko dugu esku hartzea behar duena. Baina batez ere asistentzia da helburua, prebenitzea arrisku faktoreak hautemanez, arrisku faktorea beste edozein gauzeta moduan, hautematea, adierazleak badauden eta haien larritasuna aztertuz, eta gero behar den esku hartzea, maila bakoitzean behar den bezala. Eta prozedurak bi fase nagusi ditu. Lehenengo fasea da behaketa preventiboa. Horretarako bi galdetegi, hemen daude gero ikusiko duguz gainetik, lehenengo galdetegia da arrisku faktoreak ikusteko, badauden edo ez badun. Eta bigarren galdetegia ja adierazleak hautemateko eta larritasuna neurtzeko. Eta bigarren fasea badaude tratu txarrak esku hartzea, jarduera egokia. Arrisku faktoren galdetegia. Hemen gorriz ipini dut, gauza nik uste dut, gauza garrantzitsuena ez dakit, baina oso merezi duena komentatzea galdetegia honeri buruz. Behaketaren bidez egiten dela. Zergaitik, ez dakit ezagutzen baduzuen beste tresna batzuk, baina normalean galdetuta egiten dira. Adineko pertsonari galdetu egin behar zaio. Kasu honetan ez da galdetu behar ezer arrisku faktoreak egiteko. Horretaz, dementzia daukanak edo zinduenak erantzun, guk behekataren bidez ikusi alditugu arrisku faktorea badaude. Hori uste dut oso garrantzitsua dela gure lanerako. Noiz erabili, prebentzio gisa, aldian behin ipini alda. Pintzen badugun Osakidetzan, 2 urteri behin, adin honetatik gora, hau pasatuko dugu, arrisku faktoreak. Kontsultara datorrenen eta donean, guk egiten dugu galdetegia, punto. Gizarte zerbitzuetan berdin ezagutzen dugu kasu hau, eta guk egiten dugu galdetegia. Nork egin aldu, hau parte hau edozein profesionalek. Horregaitik parte hau egiteko erabili ziren bere bai, etzera joaten ziren etxezetzeko harretako pertsonak. Hone bere, bakarrik, etxean ikusten bazuten zerbait, apuntatu eta ja. Eta zertarako, arrisku potentziala ikusteko bakarrik. Arrisku faktorea dira, beste edozein gaixotasun moduan. Bueno, hemen gero ikusi alduzue, esan dut hor daukazue non sartu, arrisku faktoreak gutxi dira, fisikoak, eta aurrekoan ikusten dugun moduan, ekonomikoak. Eta bai ez edo ez daki. Horrela pasatzen dugu. Eta noiz pasatu behar dugu bigarren galdetegia. Hau bai luzetxoago da, hemen bai egin beharko dugu ikerketa sakonagoa, ez da bakarrik ikusten duguna, hemen ja ikerketa sakonagoa da. Noiz egin behar da, pertsonak bi arrisku faktore edo gehiago baditu, hori bai. Eta noiz gehiago, berak esaten badu tratu txarren biktima dela. Eta nos gehiago, guk ikusten badugu tratu txar bat dagoela, gu ja profesional moduan ikusten dugu hemen zerbait pasatzen dela. Orduan ja ez gara hasi behar arrisku faktorekin adierazleak zuzenean. Hemen bai ja referentziako profesional batek izan behar du, gizarte langilea, erizaina, medikua, biek batera, taldean, ja profesional batek. Ez kutxabankoekoak, ez arretakoak, ja izan behar du profesionala, bai. Eta adierazleak hemen arriskuaren larritasuna neurtzen da ere bai. Adierazleak 3 koloretan ipini dira, hobeto ikusteko, urdinak, horiak eta gorria, beha ikusten duzuenez puntuak ere badituzte. Daude orokorrak, gizarte adierazleak, adierazle fisikoak, eta adierazle ekonomikoak. Eta puntuaren arabera, biti bera badago, ez dago tratu txarren susmorik,
2tik 3 badago alerta arrisku larria da, 3tik 4,5 badago oso larria, eta 4,5tik gorako puntuazioa badauka, berehala esku hartzeko egoeran dago pertsona hori. Eta ja bukatzen joateko, esku hartzeko gomendioak normala denez larritasunaren arabera daude, baina beti ebaluazio soziogeriatriko oso bat egin beharko da, epe desberdinean larritasunaren arabera, edo ez da egingo berehala esku hartzen badugu, ez gara egongo balorazio egiten, berehala egingo dugu. Plan bat, koordinazioa soziosanitarioaren bidez, plan bat ipini, adierazleak gutxitzeko eta txostena historiari itxasi. Lesioen partea, badaude lesioak, beti bezala, hori orain egiten den bezala, lesioen partea. Eta beharrezkoa bada, eta pertsona ez gauza bada, txosten bat Ministerio Fiskalarentzat. Eta beti egin beharko duguna bere bai, pertsona gauza badan, berari lasai esan ze plan egingo dugun, eta alba dugu bere adostasuna lortu. Adineko pertsona hori zaintzen edo tratatzen ari garan guztiok, koordinatu pertsonari kalte gehiago ez egiteko, deskoordinazioa batzutan kalte gehiago moten du. Eta beste gauza bat, ahal den neurrian ez judizializatu. Batez ere, kalte egiteko asmorik egon ezean, ze horrek ez du esertarako balio. Behar badugu, bidali beharko dugu txostena. Bai ez badu esertarako behar, ez. Eta non gaude orain, hau da azkenengo diapositiba, esartze prozesuan gaude. Prozesu hau arreta soziosanitario Euskal Kontseiluaren menpean dago, eta momentu honetan, 3 lurraldetan erreferenteak aukeratu dira, eta prestakuntzan egiten ari gara. Erreferentei eta lehenengo faseko parte hartzailei, orain, osasun arlokoak eta gizarte zerbitzuetakoak eta beste batzuk ere bai, eta gero zein ideagaz kateko prestakuntza egiteko eta den hori heltzeko, ez? Eta hemen bakarrik, azkenengo, lehenengo faseko parte hartzaileak, honetira, Bilbao Basurtoko Esia eta Bilboko Udala, Arabako Esia eta Gasteizko Udala, Goierri Urola Garaiko Esia eta Azpeitia, Zumarraga eta Ordiziako Udalak, eta Debagoienako Esia eta Arrasate, Bergara, Oñati eta Lehenizko Araneko Udala, eta Bizkaiko Foru Aldundia mendetasunaren ebaluazioa eta orientazioa. Eta nire aldetik, eskerrik asko, eta gero galderari badaukozue, gero. Egun onden hori, eta mila esker antolatzaile konbitea egiteagatik alde batetik, eta bereziki Lurdesek berak zuzenki deitu zidalako, zuekin goizontan egoteko. Zaratzoaren inguruko errealitate berriak aztertu nahi dut, eta aztertu nahi ditut errealitate berri hauek oso modu pertsonalean. Nere iritzia emanez eta saiatu zea, denon artean ontaz hitz egin dezakegu. Asteko niretzat etortzen ari den tsunamia, zartzaroarekin lotuta dagoen tsunami hori, ni behintzat naiz eta askotan, artikulak irakurri eta demografia buruan euki, askotan, pentsatzen den ere buruari, ez naizela kostientea, etortzen ari den tsunamia zer den benetan. Eta 3 diapositibakin kontatu nahi dizuet, etortzen ari den tsunamia nolakoa den. Bai Euskal Herrian, eta bai Espainia mailan, bai Europa mailan, eta ia mundu osoan, mundu oso mailan. Hau dira datuak Maite Santzok nire lagun batek eta lankide batek egindako datuak dira, erderaz daude, ezin ditu dala aldatu, ezin ditu dala pasa erderatik euskerara, imagen bazalako. Begira, hori da etortzen ari dana, eta INEk, Instituto Nacional de Estadistika, Espainiakoa, egin dituen datuak, ez? Hori da, alde batetik goiko arrosan dagona dira 65 urteko pertsonak, 65 urteko
65 eta gehiago dituzten adineko pertsonak, bai? Eta nola haunditu egingo den kupuru hori 2003 urte arte, bai? Datozen 55 urteetan, bai? Hori da, momentu honetan daude 18, hemendiko 20 urtera gutxi gora bera 122, eta hemendik 40 urtera gutxi gora bera 140. Hori da datozen tsunamia. Baina itxein zazue, datozen tsunamia, gero, ikusten baldin badezute, eta berdean dagoen, biztanli, edukiko dituzte 80 urte baino gehiago, bai, haunditzen ari da 106-tik, eta hemendik 40 urtera izango dira 120. 120 momentu honetan da, gutxi gora bera, Euskal Herrian beibibuneko jendea. Hau da, 1945-tik, 1965 urtera jaio ziren artean. Hori da, momentu honetan, beibibunezko arrean da 120. Ikusten baldin badezute hor, grafiko hortan, azaltzen den X bat. Eta netzat, X hori, egiten den X hori oso importantea da. Eta da, gutxi gora bera, 2028 urtean, bai, Euskal Herrian, 80 urte baino gehiago dituztenak, gehiago izango dira gazteak baino. Hori da etortzen den tsunamia. Hori da, bai. Eta hori, badator, niretzat, erdera esaten den bezala, manual de instrukzionesi gabe. Esan nahi dut, zahar gehiago ikiko dugu, gazteak baino, zahar gehiago ikiko dugu, iaia helduak baino. Bai? Hori da datozen tsunamia. Buruan euki hori, datu hauek, etoriko garelako geroxeago aztertzera horrek zer dakarren. Bigarren ideia, eta Mikel eta lehen Lurdesek ere aipatu dituzten gauze batzuekin lotuta dago, ez? Eta da, laguntza familiarra. Hau da, gure sistema oinarrituta dago, guk zaintzen dugu zaharrak, eta etorriko direnak gu zainduko gaituzte. Hori da gure sistema, ez? Baina, egoera sozialak eta animei eta ekonomikoen arabera, eta daukagun, etorkizuna begiratuta, hau da, pizka bat, pentsatzen dugun, ez, laguntza familiarra, beibibun, hau da, 55-tik 65 jaio zirenen, beibibunekoak 45 urte beteko dituztenean, ratio, zenbat pertsona zaindu dezake, beibibunekoek, ratioa nola jaitziko den. Hau da, gehienak, beibibunekoek, 80 urte baino gehiago eukiko dituztenean, laguntza informala, oso txikia izango da. Beraz, eukiko dugu jende asko, hori da ideia, ikusten baldin badezute, gutxi gora bera, beibibunekoek izango dituzte, 80 urte baino gehiagoak izango dira, 120ko, populazioaren osoaren 120koa, baina laguntza informala, orduan zantzailearen ratioa, zati 3 izango da, hori da, daukaguna. Orduan, jende asko, jende oso zar asko, eta laguntza informala emateko oso jende gutxi. Hori da daukagun etorkizuna. Eta begiratzen baldin badezute, pertsonan zarreko eta gaixotasun kronikoen zaitzailearen zeintzuk diren eta nola emakumeak edo gizonak diren eta ikusten baldin badizute agina, egongo diren zantzaileak zarrak izango dira. Emakumeak eta zarrak. Orduan, hori da datorrena. Eta nik askotan ez naizela kostientea aitortu behar dizuet. Ez naizela kostientea. Esan nahi dut, zartzaroaren tsunamia dator, eta askotan ez dakigu zen nolako tsunamia datorren. Hau da, gazte gutxi, laguntza informala desagertzen ari da. Laguntza informala hor azaltzen den datuak dira, suposatuz emigraziorik ez dagola. Esan nahi dut, gure gazteak hemen jarraituko dutela. Lana izango dutela, eta bar.
Eta ikusten ari zarete gainera, reemplazo generazionala, hau da, etorriko direnak, gainera, pentsatzen badin bazute, kanpoan biziko direla, edo ez dira gauza izango, edo ez dira gure herrian, edo Bilbon, edo Donosti batean, edo Azkoiti batean biziko, gure sistema, nire ustetan, nolabait esateko desagertzen ari da, edo deusestatzen ari da, edo duzuen hitza erabili. Hori da datozen tsunamia. Gero aztertuko dugu pizka bat ze konsekuentziak eta ze realitate berriak dituzten. Bale? Bueno, hori da lehenengo ideia. Guztiak ez dira notizia txarrak izango, berri txarrak izango, berri honak ere ekarritu ditugu, baina askotan zahartzaroaren etorkizuna eta realitate berriak hitz egiten ditugunean, nire ustetan ez dakigu benetan, zen olako tsunamia dator, ez? Edo etortzen ari den, bai? Hori da nire lehenengo ideia. Zer gertatzen ari da, tsunami hortan? Zahartzaroa aldatzen ari da. Hori da nire bigarren, isladatu nahi dizuet nire bigarren ideia. Bai, lehen, pentsatzen genuen zahar guztiak, zaharren mundua da, azkenean konzeptu oso orokorra, ez? Hor sartzen dire 60 urte dituztenak, eta beren gurasoak, edo haien gurasoak, 80 edo 85 urte dituztenak. Orduan, orain arte, zahartzaroa tratatu dugun kontzeptu uniforme bakarra. Osea, jende guztiak zaharrak ziren, zaharren munduan sartzen diren, eta hor ez dago inolako diferentziarik. Nire ustetan, gertatzen ari dena baita ere da, zaharren edo gerontologia nolabait, komplikatzen ari da edo konplexua bihurtzen ari da. Eta hori da komentatu nahi dizuet. Orain arte edo lehenengo, orain dela bi mende edo 19. mendean, aurra genitun, gero helduak eta gero zaharrak, ez? Adoleszentzia etzan existitzen, dakizuen bezala, pertsona bat 8-10 urtekin ja hasten zan lanian, eta orduan adoleszentzia, nire semeak adoleszenteak dira, eta askotan pentsatzen dut, ze posa egongo lirateke, ez? Adoleszenteri gabe etzian, baino, hori da dagona, momentu honetan. Adoleszentzia noiz sortu zen? Adoleszentzia sortu zen, jendea eskoletan denbora gehiago egoten zala, ezin zutela, edo nolabait, etzala beharrezkoa lanera joatea, eta orduan hasi zen, edo psikologiak azkenean, kontzeptualizazio hori, adoleszentziarena egin zuen 20. mendean. Nire ustetan, gertatzen ari dena da, gerontologia edo zaharren munduan agertzen ari da perfil desberdin batzuk. Orain jubilatzen ari direnak perfil badaukate, fragiltasuna da bigarren perfila eta menpekotasuna lehen Mikelek eta hori urtze egin duna da beste perfil bat. Ez dira etapak, baina dira perfil desberdinak. Niretzat orain jubilatzen ari direnak, jubilatzen ari direnak, hau da, 60 urte, 65 urte, 58 urte dituztenak, nik uste oso perfil berria dela. Orain arte, pentsatzen zuen, orain dela 20 urte jubilatzen zirenak, 65 urtekin, azkenean bere bizi esperantza murritza zan, gaixotasun kroniko asko, badai zaharrak sentitzen ziren, zaharren munduan nolabait integratzen ziren, baina orain nik uste jubilatzen direnak eta jubilatuko direnak, guk ikerketa bat egin dugu jakiteko, ikerketa kualitatibo bat egin dugu jakiteko zenolako perfila daukaten. Eta ni labur bilduz, edo guk laburdu ditugun ideiak hauek dira. Nola sentitzen diran? Adinakoak sentitzen diran, badakite, olako jendeak, orain, 60 urte inguruko jendea, badakite adinak dituztela, baina ez dira zaharrak sentitzen. Ez dakit lehengo hastian ikusi zenuten La Vanguardian ateratako artikulo bat zaharren irudiari buruz. Zuek kontziratu dugu, pentsa dezakezue hauek zaharrak direla, posible hori pentsatzen, baina haiek ez direla zaharra sentitzen. Ez direla zaharra sentitzen, are gehiago, uste dute
bere prozeso maduratiboa ez dala bukatu. Ulertzen, haiek uste dute garapena posible dela. Bai, ez dute pentsatzen, edo ez dira definitzen zaharren mundutik baizik, eta heldutasunetik heltzen dira. Uste dute ez direla bere prozesua bukatu, euren heltze aroa ez da oraindik amaitu, lan bizitza usten dute, baino bere bizitzaren ibilbidea jarraitzen du. Hau da, pentsatzen dute, edo gauza, edo nahi dute, hola esateko, bere bizitzaren edo proiektu vitalaren 2.0ko proiektu berri bat egin. Ulertzen, horrela definitzen dira. Jakin badakite bere bizitza ez dela bukatu, eta arazo nagusia, daukaten arazo nagusia niretzat dela nola jarraitu edo nola enfokatu edo nola egin zer egin bere bizitzarekin. Hor dago bere arazo nagusia. Bai? Eta arazo nagusia ez 20 urte dituzte osasun on batekin, pentsa dezagun, ez? Badaukate urteak gauzak egiteko, eta askotan ez dakite zer egin. Askotan ez dakite nola jokatu, askotan ez dakite zer interesatzen zaien, galduta ikusten dira, bai? Eta galdutasun hori askotan ekartzen ditu ondorio txarrak, bai psikologikoki, bai sozialki, eta bai osasun fisiko arloan ere bai. Orain arte ez dugu izan olako zaharrek, bai? Ez daukagu olako populazioa. Orain egiten ari da, badakizue, askotan ikusten dela, ez? Joaten baldin bazarete Donosti batera eta ikusten eta ez dakit kontzak ondartzaro biltzen bazarete, goizeko 10etan, ikusiko duzute hor dagoen jendea. Eta askotan gero eta gehiago ikusten ari da jende hori, kapazitate handiekin, askotan karrera edo bere lan nahiko konplejoa izan da, osasun praktika jakin badakite zer egin behar duten, baina ez daukate bere bizitza aprobetsatzeko arazoak dituzte esan dezagun. Eta hori da zahar berria. Pentsazazue ordu asko daukate, libre, eta hor galtzen dira. Hori da, nik uste eta saltzen ari den perfil diferente bat. Orain arte izan ez dugun perfila, hauek nola sentituko dira zaharrak, pentsazazue nola sentituko dira zaharrak, askotan, eta Mikelek esan duen bezala, askotan, eta ikusten baldin bazute lehen ipini, gogoan baldin badaukazue, lehen ipini dizuen hirugarren diagrama edo grafika hori, nola sentituko diran zaharra hauek, bere aita eta amak zaintzen baldin badute. Eta hori da realitate berria. 60 urteko zaharrak, edo 65 urteko zaharrak zantzaileak dira, askotan. Eta askotan, bere seme bat oraindikan etzian daukate. Eta hori da bere historia. Bai, hori deitzen da, erderaz deitzen da desenkronizazion de roles, hau da, ezin dira zaharrak sentitu, bere rolak, oraindikan belaunaldi bat zuek baino zaharragoak baldin badaukazue, oso zaila da zaharra sentitzea. Gainera, beste belaunaldi bat, zuek baino gazteakoak oraindikan baldin badaukazue zuen etzian. Hori da gertatzen dena. Orduan, jende horientzat ez daukagu inolako zerbitzurik. Egia da. Zer beharko dute? Bere bizitza antolatu. Proiektu bat eduki, proiektu ezberdinat eduki, proiektu hauek bere bizitzaren ardatza izan daitezen, eta bestela, behar gizute, zer etorriko zaigu, horrekin ez? Etorriko zaigu depresioa, etorriko zaigu laguntza medikoa, edo etorriko zaigu beste. Bigarren perfila da fragiltasuna, hori ikustetuek oso ondo ezagutzen dezute, eta nik aipatuko ditudan ideiak izango dira zuek dituzuenak nolabait konpletatzeko, osatzeko. Niretzat,
eta ez da horrela ikasi, baina niretzat fragiltasuna ekartzen du pertsonen sartzen du deskonfiantza. Bai, galtzen da aurreko fasearen dinamismoa, hau da, nabaritzen dute. Energia galdu, vitalitatea galdu egin dela, edo galtzen ari direla, beldurrak sortzen dira, ez direla gauza sentitzen, ez dakit proiektuak egiteko, eta askotan nabaritzen da, bai, oso gauza finetan ez dakit, ez? Adibide bat ipintzeko. Jendeak ez du hartzen kotxea, eurile egiten duenean, beldurra ematen dielako. Edo ikusi dute nola erori den pertsona bat, eta edo ez dutela ondo ikusten, edo arazo fiziko batengatik fragiltasuna sortzen da. Baina fragiltasuna ez da bakarrik sarkopeniarekin lotuta. Lotuta dago sarkopeniarekin, baina ez bakarrik horrekin. Dago vitalitatea falta, azkenean osasun subjetiboa edo bizi kalitatearekin lotuta dago. Ta hori ez dugu momentu honetan kontutan hartzen. Bai, ikusten dute bere espektatiba. Bai, eta errealitatearen arteko distantzia hori, zer egin nahi dugun eta zer egin dezakegun distantzia horren artean, bai, haunditzen ari da. Haunditzen ari da. Niretzat, eta hori beste ikerketa bat egin dugu hontaz, jendeak nolabait, kuarteli gabeko borroka dauka bere autonomia ez galtzeko. Ta hor zailkatzen dira, hor daude. Mantendu nahi dute bere autonomia, jakin badakite autonomia mantenduko ez palute, bazkenean bere bizitzeko edo bere bizi aldatuko dula, norbaitze sartuko dula, menpekotasuna sortuko dula, eta hor daukate borruka hori, ez? Borruka bai fizikoa, bai psikologikoa, bai joaten dira gimnasiora, arduratzen dira nutrizioak, eta ez dute galdu nahi bere bizitza. Hori da jokuan daukatena, eta horrela definitzen dira. Eta nik ustez badaude beste bi fenomenoak, mundu hontan, eta da, bada familiaren solidaritatea nolabait edo zentro de gravedad de la solidaridad mugitu egiten da, lehen haiek izan dira orain arte familia baten zentroa, bai, ardatza, bai, zentroa, eta hori, poliki-poliki ikusten duten hori mugitzen ari dela, eta beste pertsona bat sartzen dela. Segurazki bere alaba, baldin badaukate, ero bere senide bat, baina desplazament hori, bai, kentzen die ere, paper desberdinak edo orain arte, bai, egin dituzten edo jokatu dituzten paperak. Eta beste gauza da, horrekin batera, jendeak esaten du, nik deitu diot, igual hitza handiak esaten dira, ez desplazamentu sindromea, edo desplazamentuaren sindromea hau da. Ez direla zentroan sentitzen, desplazatzen ari da, alboratzen ari dira, urruntzen ari dira, eta azkenean gelditzen zaizkie, paper, residualak nolabait esateko. Fragiltasuna ere horrek dauka. Sarkopenia eta sindrome de fragilidad horrekin batera ere, jendeak badu beste borroka bat. Borroka mantentzeko, bere dezizioak hartzeko bere gaitasuna, borroka daukate segurtasuna edukitzeko, borroka daukate azkenean bere bizitza haien eskuetan gelditzeko. Hori da haien burruka. Beraz, eta ni horrek gero saietuko naiz lotzea hau, gero ditudan ondorioekin. Eta hirugarren etapa da, lehen Mikel eta Lourdesek aipatu dutena da, menpekotasuna, ez? Menpekotasuna, zer ekartzen du? Ikusi duzuen bezala, ez? Nik esango nuke ez dela derrigortutako etapa bat, prozesu bat da, eta hori oso importantea da aztertzea horrela. Ez da, menpekotasuna sartzen zera eta ezin dien zera hortikan atera, baizik eta nik uste ikusi behar da, edo konzeptualizatu egin behar dela prozesu bat bezala. Erronkak, lehen aipatu direnak, zaintzen beharra mundua eta ingurunekiko kontaktua galtzeari aurre egin. Hau da,
bakardadea, fundamentalki bakardadea. Aurrera jarraituz, nik uste, eta hori da nik ekarri ditudan ondorioak edo guztion artean eztabaidatzeko, niretzat badaude bi erronka nagusiak, bai? Daukagun panorama horren aurrean. Bada gizartea zaintzailearen eraikuntza, hau da, Euskadi izan dadin, edo Bilbo edo Donostia izan dadin, gizarte zaintzailea. Eta nik uste, zainketa eta zaintzaileak izan behar diren etorkizunezko ardatz nagusia. Hau da, behar dugu gobernantza berri bat, ezin degula zorain arte, etortzen ari den tsunami horrekin gure gobernantza aldatu behar dugu. Ezin degula orain gauden bezala geratu. Zain nahi dut, zerbitzu sozial eta osasun zerbitzuen arteko harreman hori, nik uste lotzen ari dela eta nolabait hobetzen ari garela, baina baita ere ikusi behar da gobernantza beste modu batean, ez? Ez da bakarrik zerbitzu sozialak eta osasun zerbitzuen arteko harremana bultzatu, baizik eta etxe bizitzen politika, transportea, etxe bizitzen politika, ulertzen, nik uste beste gobernantza berria behar dugu. Ezin degula gure auzoetan bizi, transporterik ez baldin badaukagu, edo zerbitzu pertsonalak ez baldin badaukagu, edo dendarik ez baldin badaukagu, bai, nik uste gobernantza berri bat behar dugula. Bigarrena, nik uste zartzaroa izan behar da politika sektorial guztien giltza edo hiltzea edo nahi duzuten hitza erabili. Ulertzen, egiten ez badugu, panorama horrekin egiten ez badugu, zartzaroa azkenean gauza transversal bat eta politika guztiak oinarritzen ez badira, zartzaroan ikusten etorkizuna txarra daukagula. Hirugarren ideia, produkzioaren sisteman aldaketa egon behar dira zartzarora egokitzeko. Hau da, produkzio sistema bakarrik pentsatzen baldin badute gazteengan eta ez zarrengan, ez dago populaziorik, ez dago niretzat etorkizunik. Laugarren ideia, eta nik uste eta oso importantea da, zartzaroa aukera bada. Osea, orain arte gasto bezala ikusi dugu, zenbat dirua gastatzen dugun, zartzaroan, eta nik uste enplegua sortzeko, enpresak sortzeko, giza edo giza innovazioa edo innovazio soziala suspertzeko, zartzaroa izan dezake aukera bat, zentzu hortan. Eta giza baloreak ere, elkartasuna, ez dakit, besteen egin zerbait diru gabe, ez dakit, olako baloreak ere bultzatzeko, nik uste zartzaroak emango digu aukera hon bat. Eta azkenean azaltzen den lege hori da 2004an Frantzian aprobatu zana. Eta justu ipinidet jakin dezazuen hori ez dela orain arte eta ideia da, eta trasladatu nahi dizuen ideia hau da. Orain arte zaharrak integratu behar ziren gure gizartean. Lege horrek, ikusten dezuten bezala, egiten du kontrakoa. Gizarteak adaptatu behar da zartzarorako, hori da ideia. Bai, hori frantsesak publikatu zuten orain dela 2 urteko legea da. Eta nik uste eta adibide on badala zentzortan. Bigarren atal nagusia edo bigarren ondorio nagusia niretzat, behar da elkarlaneko eta hor azaltzen bezala erantzunkide eredu hau da. Lehenengo fasean daudenentzat, hau da 60 urteko jendearentzat nik ustet, zerbitzu berriak sortu behar dira, laguntza behar dute, gauza izan behar direlako bere bizitza nahi duten bezala aurrera eramateko alde batetikan, baina beste aldetikan nire ustetan daukagu, edo hipotetikoki daukago ejertzito bat, edo ejertzito handi bat, gure gizartea hobetzeko. Eta askotan, pertsonen eredua edo pertsonen garapena, edo gizarte baten garapena elkarrekin egiteko, edo lotuta egiteko, aukera ikargarria daukago. Eta nik uste, berreskuratzeko ere,
antzinako baloreak eta bar. Bigarrena, gizarte zantzaile bat behar dugu, gizarte solidarioagoa garatzeko. Daukagun tsunami urren aurrean nire ustetan, ez dala posible bizitzea hemen, solidaritatea bultzatzen ez badin bada. Eta hori apostu handi bat egin behar dutarako. Fragiltasuna eta menpekotasuna horrean, orain arte egiten den atentzioa naiz eta ona izan, naiz eta hobeago, orain dela 20 urteko konparatuz asko hobeago izan, nik uste eta aurrerapena behar da. Aurrerapena, hau da, ez da fragiltasuna tratatu, orain tratatzen den bezala etortzen direnean, baizik eta aurrera pausoak eman, eta disiplinartasuna handitzea. Beste erronka, niretzat, importante, ez dakit ikusi zenuten orain dela 3 aste barkatu, El Paisen azaldutako pagina zentraletan bakardadeari buruzko paginak azaldu ziren. Eta hori azaltzen zen, ideia zen, bakardadea da datozen epidemia mundu okzidentaletara, edo gure herrietara. Bakardadea zer ikusirik duen gaixotasun askokin, gaixotasun mentalarekin dakizuen bezala, gaixotasun fizikoarekin, eta gainera ez dakigu gure, askotan ez dakigu bakardadearekin bizi. Hau da, kontaktu sozial gero eta gutxi egongo dira, laguntza informalarik ez baldin badago, ikusi duzuen bezala, bakardadea sortuko da, eta nik uste bakardadea dela beste erronka nagusi bat. Lehen, Mikel eta Lurdezek aipatu duten zainketa eta zantzailearen da beste erronka nagusi bat niretzat, ikusi duzuten bezala, eta gero, niretzat beste erronka nagusi bat menpekotasunaren munduan dala pertsonalizazioa. Hau da, atentzio modelu berriak sortu egin behar direla, orain daukagunan ikusten ez dutela balio, eta orduan aurrera pausoak eman behar dira modelo berriak sortzeko, pertsonalizatuagoak, etzian emandak, konektatuagoak nola baita esateko. Hori izan nire ideiak eta aipatu nahi nituen ideiak gero denon arteko elkarrizketa sortzeko. Mila esker. Orain galdera egiteko garaia da. Egunon irurei eta mila esker inguruagatik. Eta lehenengo galdera zen Jaberrendako, zen aipatu duzun gizarte zaintzaile hori eta solidarioa. Zelan dago, nik ezagutut Gasteizen, baina nik uste dut mundu mailan dagoela. Ekimen bat deitzen dena hiri konpasiboak edo. Zer jango esan aipatzen duzuna pixkat hildo horretatik edo. Madriden ere azaldu da, Madrid Sociedad del Cuidado, edo Ciudad de los Cuidados, edo. Nire ustetan, ez dakit nola esan, ni daukat, edo askotan pentsatzen dut, atzo gabian ere etzian, la cadena zer ipini nuen, eta zegoen Julia Oteroko programa, Julia Otero edo, ez dakitzen, kazetari baten programa eta orduan Donostien, Kursaleko aretoan egiten zen programa, eta jende asko etortzen zen eta bar, eta orduan, sukaldariak, betikoa, sukaldariak. Pedro Subijana eta ez dakit nor, gehiago zegoen, Eta gero, zer etorri zen programan? Teknologia. Etorri zen, gero. Eta hor bukatu zen Euskadiren nola baite irudia, Sukaldariak eta teknologia. Eta pentsatzen nun, ez dakigula zer etortzen ari den, eta gaur, ponentzian buruan euki, azkenean pentsatu nun, bihurtzen ez baldin badugu, eta kostienteak ez baldin bagera, eta hori da nire ideia. Aurrian daukagun tsunamia, eta aurrian daukagun erronkak, eta aurrian daukagun aukerak, zartzaroa bihurtzeko, eje bat, ez dut esaten hori eje bakarra izan behar da, edo giltza bakarrak, edo hildo bakarrak, baina daukagun arazo bat, arazo komplexua da, kanbio klimatikoa den edo klima aldaketan den bezala,
Eta orduan Euskadik, nire ustetan, edo gure gizarteak, egin behar ditu. Apostu handi bat, bai, hemen euskaraz hitz egiten ari guzti, orain dela ez dakizen bat urte apostu bat egin zen euskara berpizteko eta euskara erabiltzeko eta euskara eta ikastolen munduan eta bar, nik uste holako apostu bat egin behar degula, tsunami horren aurrean aurre egiteko. Hori da nire ideia. Eta askotan ez dakigu, ez dakit zergatik, baina ez dakigu ikusi nahi, edo ez dugu ikusi nahi zer datorren. Ez dugu ikusi nahi, eta ondo ulertu, Osea, nik ez dut horrekin esan nahi, ez degula orain ezer egiten, Ez dut hori esan nahi, ez dut kritikatzen gobernua, ez da hortikan nire pentsamentua ez da hortikan dijoa, ez da kritika bat orain dagoenari, ez da kritika bat daukagunari. Gainera nik uste balorazio positibo bat egiten detela hortaz, hori garbi gera dadin. Baina nik uste ez garela kostienteak. Osea, eta ez bakarrik Euskadi mailan, Espainia mailan ere bai, ikusten baldin badezute, azkenengo hauteskundetan sartzaroari buruz eritze egin den, eta ni jarraipena egin diot, jarraipen, hartu dut partido bakoitza, Podemos, PSOE, PP, ez dakitzer, zer egin duten eta zer eskaini duten sartzaroari buruz, eta bueno, folio batekin, fin, erosketa lista egiteko eta datozen hilabeteko eginkizunak eta apuntatzeko ere, soberan daukazue. Ez da ezer hitz egin. Ez da ezer hitz egin untaz. Baina ikusten baldin badezute, Europan zer dagoen gauza bere ikusiko dezute. Ez da kritika bat Euskadin dagoenari, garbi utzi nahi dut hau, ez da kritika bat gure gobernuari ero gure erakundei. Da, nik uste ez garela kostienteak. Badaki, arazo asko daudela, baino hau ez dago nire ustetan egon behar den lekuan. Hori da nire iritzi pertsonala. Eta hortikan, nik uste gainera, enplegua sortzeko eta gainera, faltatzen zaigu transbertasun ikuspuntu hori. Osea, ez da bakarrik gastoa. Da, aukera gure eskoletan edo gure ikastoletan esate baterako zaintzaile edo zainketa prozesuaren ekartzen dituen baloreak gure umeak, gure umeei pasatzeko, hitz egiten ari gera, ez dakit, hirien garapena lotuta egon behar dela sartzararekin, ez bakarrik osasun zerbitzuak edo gizarte zerbitzuak, nire ustetan, gure giza innovazioa edo berrikuntza ikusi edo nolabait kontutan hartu behar dula sartzaroaren, ez dakit, prozesua edo sartzaroaren erronka, eta nik uste hori egiten ez baldin badegu, begira zazue datuak. Begira zazue datuak, hori da. Daukaguna, eta askotan gizarteak ez dela kostientea, edo kostiente izan daiteke politiko batzuk, eta ez beste ulertzen, baino beste erronka badaude, beste ikuspuntuak, askotan pentsatzen dugu etorkizuna bakarrik helduta dagola teknologiari edo ez dakit zenbat gauzei eta ez dugu sartu nahi erronka berriak, eta nik uste arazoak, edo ditugun arazoak, bai kanbio klimatikoa, edo aldaketa klimatikoa, edo bai sartzaroa, direla arazo konplejoak. Eta arazo konplejo hauei aurre egiteko, beste, ez dakit, gobernantza bat. Alde batetik nik uste dut dauzkagula, nik laburtuko nuke igual esageratzen dut batzutan eta badakit beti izan horrela, baina bi arazo handi nire uste sartzaroan inguruan. Bata da, eriotza ez dugula iruditzen zait niri, ez dugula eriotza onartzen. Eta batzutan iruditzen zait, hasta enkarnizamientoa egiten dugula pertsona batzuekin. Bolontate, ez dakiguna bizi nahi duen edo bizi nahi ez duen pertsonekin, bolontatetik ez dutelako azaltzen edo gauzak ez egizkielako galdetzen zer nahi duten euren bizitzaren gainean. Eta ez nahi zari beste ekinbentuten, nahi nahi nire burua ekinbentuten egoera horretara heltzen nahi zenean, nire zer gustatuko litzaidaten nirekin egitea. Eta iruditzea batzutan jende nagusi, zenbat eta nagusiago eta zenbat eta dependienteago, adibidez, igual ez da politiko oso korrektu esan dutena, residentzitan daudenak, batzutan ematen duela ez zakila inori inporta, bat jendeari inporta zakila, baina, ez dautate autonomia askorik, eta hor daude
aparkatuta. Eta hori da, esaraz gertatzeko, infekzioak bat esartzeko medida preventibo gehien hartzen dute. Gripe bat esartzeko, infekzioak esartzeko, bakuna guztiak ematen zizki pertsona hile. Aukera bat ezaukitze, infekzio bat esartzeko eta ez daitezen niri. Baina ni horregongo balitzeke, gustoko litzideke aukera bat eukitzea hiltzeko. Era naturalean hiltzeko eta egoera horretatik ies egin aldizateko. Nire buruak. Eta beste alde batetik, problema handi bat ikusten dutena da zaharen autonomiarena. Zaharrak dira, zu normalak izango baziren bezala. Kasi, informazioa ez diogu ematen gaztei ematen digun bezala. Bueno, a ber, badakit ez dela eguneko unean ez dela hori gertatzen, espero dut. Baina egia da, batzutan, zaharri ez ezkila gauzak azaltzen. Euren gaixotasunaren gaineko gauzak, familiako izaten zaio. Familiakoak hartzen dituzte erabaki asko. Hospitalera emango dugu, ez dugu eramango. A ber, lehenengo benetik aldutu bat zaio. Eta batzutan iruditzen zaik niri, nik uste dut oso sensibilizatuta nagoela horretan, eta zaiatzen nahi egiten, baina orokorrean nik uste dut batzutan zaharrekin ez dara kontatzen, eta euren bizitza da, eta horrek nahiz eta kapazitate batzuk galdute izatea, kapazitate basikoa badakit ezar nahi duten euren bizitzakin. Eta ez baldin badakite, igual, ez ditugu hainbeste rekurso gastatu behar bizitzen jarraitu egiten, ez badira gai euren bizitzaren gainean erabakiak hartzeko. Bueno, reflexio hona ikusten dut, igual beste ez hemen gaur hitzen dugunagaz, baina beste gauza batzuekin lotuta dagoenez, erantzuna emango dut. Reflexioa egia dela, uste dut, eta bi gauza daudela, bi lan daudela egiteko. Gauza bat da profesionalak zer egiten dugu. Hemen profesionalak gara, eta hori kontzientziazioa edo hori lan bata. Oraintxe bertan egin dugu lan bat, eta nire asko lagundu dauz, gizarte zerbitzuetan nola konsentimientoa hori, adostasun hori, nola eskatu, noiz eskatu eta abar. Osasun sailan, urte askotan dago, baina egia da, uste dut ez dela egiten ondo, nauri ez, eta nire amari, pentsa. Eta informazio hori ez dela ikusten lan bezala. Hori niri ikasten egon litzelean batek esan zuen eta egia da, ez da? Asko landu zuen konsentimiento hori ipintzeko, baina ez papel bat egiteko, baizik eta emoteko momentu bat pertsonarekin hitz egiteko eta harreman bat sortu eta prozesu bat izateko. Ez momentu honetan igual papel bat behar dugu, kirofanora joan behar dugu, bale, momentu honetan, baina gauzak adibidez, ez dakit medikua bazara, lehenengo arretako medikua, ezagutzen duzu, leku baten zagoz, eta hau, urtepilo bat zagoz, igual, ja hori ezaguna duzu. Badakizu gaixotasun bat daukala. Joan hitz egiten berarekin, ez azkenengo momentuan, joan hitz egiten berarekin prozesu bat bezala. Dokumento bat dago, zaila da dokumento hori egiteko, neuk ez daukat eginda. Oso zaila da oinpentsatzea, eske momentu horretan justo gauza bat gure dorrean imatzea edo ez, baina eske segun eta noiz. Gauza oso garrantzitsua niretzat, pertsona bat aukeratzea, zuk badakizuna ezagutzen zaitu ondo, eta zuk nahi duzuna aukeratuko duela momentu horretan, ze zuk igual oinpentsatzen duzun gauza ez da gertatzen horrela. Oinpentsatzen duzu honela, baina gero momentu horretan beste gauza bata, ez da? Nik uste dut ikusi behar dugula prozesu bezala, eta hori, guk, esan dut lan bi, baina pertsonak, alde batetik profesional bezala, baina pertsona, zauk esan duzuna, zeure buruagaz, eta nahi noreagaz, ez dugu egiten hori. Ez gaude prestatuta prozesua hori egiteko, alde batetik hiltzearena, hemen dago Iñaki horretaz asko daki, eta hori, ez dugu tratatu berez egin behar. Gaur gurasoekin tema hori ataratzea zaila da, ez da? Hori lan batan, ikuste dute lan luze bat, baina gau ez bagara kapaz egiteko, pentsa gaur buruarekin, baina reflexioa ona ikusi donik. Uste dut hori dala gure lana, egin aldoguna.
profesional bezala, sartu buruan, prozesu bat dela, denekin igual ez da erresa, baina batzuk badaude, konfidantza hori ematen dutenak eta egin alduzuna historian apuntatu, eta hori dana badago, igual, azkenengo momentuan, erabakiak izango dira berak nahi zuen moduan, nik uste dut hori dela. Javierreri lehenengo eta behin komentatu, oso interesgarri iruditu zaidala hasieran egin duzun sarrera, lan egon zen pasa den mendean paradigma aldaketa bat edo, nerabezaroa azaldu zala, eta gaur nik uste esan genezakela nerabezaroa 25, 30 urtetara arte ere luzatzen dela, faktore askoren gaitik. Orduan, nengoen pentsatzen, azkenan gizartean daukago menpekotasun ekonomikoa daukaten adintarteak dira 30 urtera artekoak eta 65-etik aurrerakoak, Eta gizarte produktiboa gara 30-etik 65 urte artera, gitzi gora bera. Komentatzen zenuen, gizarte zaintzailearen eredua hau edo eraikuntza hau, zuk ez duzu posible dela 65 urteko jubilazioa mantenduta eraikuntza hau, nik uste planteatu duzuna puntu horiek inbertsio bat behar dutela, eta uste duzu etorkizunean manten genezakela gaur egun ditugun produkzio tarte hauek eta era berean gazteak, nerabezaroak mantendu gizarte berri hori eraiki? Bueno, ni ez naiz aditua, jubilazioa hasta... nire ustetan, eta hori leku dokumento pilotan azaltzen da, Bak ez dute, orain 67 urtekin jubilatuko gera, gehiena jubilatuko gera 67 urtekin, atzeratzen ari da nolabait jubilazioaren adina edo, urte gehiago kotizatzeko, azkenean oreka hori, sartzen den dirua eta pagatzen den dirua nolabait mantentzeko, dokumento guztietan azaltzen den, eta Europar Batasunak ere ematen dio sekulako garantzia, aprendizaje a lo largo de la vida, eta azkenean nolabait pentsatzen dugu jarraitu behar degula 67 urte arte, alde batetikan, eta beste aldetikan, eta hori Brasilen egin den, Brasilen dago International Longevity Center bat, hor bildu ziren nolabait aztertzeko lehengo iraian, lehengo urteko iraian, bildu ziren baditu desberdinak, eta hori azaltzen zen nolabait jarraitu behar degula lan egiten 67 urtetik aurrera. Lan ordu batzuk, lan diferente batzuk, eta baina jarraitu behar degula gure pentsioa nolabait osatzeko, eta jarraitzeko. Dena den, nire ustetan gizarte hori eta nik badakit, orain egiten ari den esfortzua eta hemen gauden guztiok egiten ari garen esfortzua. Nire gizarte zantzaile propuesta hori ez da bakarrik osasun eta gizarte zerbitzuari dagokion. Hori badakit egiten ari dela bere lana, eta gainera nik uste Euskadin ni horrela bizitzen naiz, pentsatzen osakidetza edo osasun zerbitzu publiko oso onak ditugu profesionaloenarekin eta nik egin nahi detena nire propostarekin da beste departamentuak barruan sartu. Ulertzen, zartzaroa eta zartzaroaren etorkizuna ez da bakarrik dagokie dagokio bai osasun zerbitzuari nola gizarte zerbitzuari, baizik eta dagokio gizarte guztiari. Hori da nire propuesta. Ezin degula horrekin jarraitu beste departamentuak, beste politika sektorial guztietan sartzen ez baldin badegu sartzaroa. Hori da nik ikusten detena. Naiz eta handitu egin behar da edo zabaldu egin behar dana zerbitzu publikoa, niri gustatuko litzaidake. Zabaltzea, errekurtso gehiago ipintzea, eta zuei, pentsatzen gauza bera gertatuko zaizue. Gure eskuetan egongo balitz, eta ni badakit beste aukerak eta beste erronkak badaude. Baina benetan, tsunami horren aurrean, egiten ez badegu beste politika bat, nik uste ezin degula.
ez daukagula etorkizun onik, ez? Hori da nire proposta. Eta lanarekin gauza bera gertatzen da. Zuek uste duzue enpresak pentsatzen ari direla nolabait 70 urteko jendea zer egin lanean jarraitzeko ordu batzuk edo pentsatzen ari dira jubilatu behar direnak. Bai? Enpresak pentsatzen ari dira gure zantzailearen papera suspertzeko bere politika, bere enpleguko politikak enpresek aldatu behar dutela. Ez dute hori pentsatzen. Hori da, ez dakit oso adibideak onak ote diren, baino niretzat, hori da politika sektoria bat izatea, ez? Enpresek uste dute nolabait, umen zantzaile, umen zainketa kontemplatuta dagoela. Orain ume bat baldin badaukazu, badakizu lau hilabeteko epea daukazu, igual orduak dituzun, lanean gastatzen dituzun orduak txikitu dezakezula, eta baina zure aita edo zantzailearen papera egiteko ez dago onartuta, gainera gaizki ikusita, ez? Askotan, sistema produktiboak ez dauka hori bere buruan. Eta orduan, igual, fiskalki, ez? Nik ez naiz, ni psikologa naiz, ez? Azkenen ez daukat iderik hortaz, baina iruditzen zaite, zaintzen edo enpresa batek usten baldin badu bere langileak zantzaileak izatea, igual, ez dakit, gutxitu egingo diogu pagatu behar dituen zergak, ez dakit, olako zerbait, ez? Hori da, azkenean, neurri berriak arazo komplejo baten aurrean. Hori da nire, hori da, azpimarratu nahi. Barkatu, baina arrazoia duzu, ez da? Baina emoten dela, gaur egun, solitariotan trampak egiten ditugula, ez da? Hau da, zuga ipaitu duzu ere, oso ondo, 75 urtekin, zainen behar duzu gurasoei, eta etxean dekuzu zemiek edo alaba, antze zure menpe. Eta azken batean zeiten dugu, produktibidade garaia trasladatzen dugu, 20 urtekin edo 24 urtekin edo hasi beharrian, 15ekin azten gara, eta gero lusatu behar dugu atzetik. Ez da? Eta, claro, zera hasiko zen aldean txiz, osea, gazteentzako enpleguan eta politika bat edo igual agian denok apur bat ordu gitzi sartu behar genituzke edo baina bai, arrazia zu baina nik uste dut. Bai, nik esan nahi nuke, oso interesgarria izan dira hiruren ikuspuntuak, baina eta zuk erakutsi dituzun grafikak hasieran, interesgarria da, baina nolabaiteko trampa dut, ez duzu baintzat hartu gaur egun Europan dagoen fenomeno handiena, Europan eta historian zara izan den migrazioak. Hori da migrazioak kenduta, gaur egun ja Europan ez dakitzen baten etorkinen kopurua, baina 110, 115, osea, ja grafikak asko aldatzen ari dira, eta ez dakigu urrengo hamarkadetan zer gertatuko den, baina migrazio masiboak egon izango dira, ziurraski egongo dira, eta grafika hori guztiz desberdina izango da. Eta aipatzen duzun gizarte eredu hori, solidariagoa, gauzak ezberdin antolatu da, hori daukagun sistema, beti leku berera heltzen gara, soluzioak bilatzen. Daukagun sistema sozialarekin ez dago irten biderik. Osea, krisi garaian, 100 gero inoiz baino gehiago irabazi dau. Besteek gero eta gutxiago. Eta horrela da garapena, ezin da bide horretan gizarte solidarioagoa eraiki. Eta gainera, gero grafika horiek guk migrazio masiboak izango ditugu gure gizartea gazteagoa egiteko, baina gero pilota Afrikarrei pasatuko diegu, adibidez. Guk haien belaunaldi gazteak lapurtzen ari gara. Eta grafika horiek, zahartzeak grafikak Afrikan izango dira. Gainera, gazte trebenak ies egingo dira gure gana etortzeko, gure gizartea konpontzeko. Grafikoen datu hori buruz, trampatxo hori buruz, emigrazio ilegala ez dela kontutan hartzen, hori gila da. Bai, ez dela kontutan hartzen, ez baldin badakigu zenbat diren eta zeintzuk diren eta bar.
emigrazioa bai dala, ni zurekin ados nago emigrazioa bai dala, beste dau, Europak duen erronka bat, baina baita ere gertatzen ari dela, jendea, ez dakit, Ekuador jaiotako batek ona etorri, lan egin eta bueltatu Ekuadorrea. Osea, zu suposatzen duzu hemen geldituko direla. Eta ez dago garbi hemen geldituko dira, baizik eta hori Euskadik izan zuen emigrazioarekin gauza, bera, batzuk gelditu zirenan eta beste batzuk bueltatu ziren. Eta askotan hemengo jubilazioa batekin, osea, diru horrekin igual bizi gaiteze edo bizitza hobeagoa izan daitezkela pertsona bat han hemen baino. Orduan hori ez dago garbi eta jakin badakit emigrazioa bai dala, ni horrekin erabat ados nago, dala daukagun erronka nagusia. Ez dela. Aipatu duzuna, are grabeagoa da, ze ona etorriko da, gaztea denean, eta itzuliko da zar. Orduan, guri emongo digu bere urte honak produkziorako, eta gero zama izango da kakotxen artean bere gizartean. Kotizatzen baldin badu, hau, pentzioa izango du. Arazoa da, Mikelek esan duen bezala, da ez kotizatzea. Eta askotan hori da gertatzen dana. Osea, zainketa munduan, Mikelek ni baina asko zaudet ezagutuko du, segurazki gertatzen dena, baina ni ikusten den Matian bertan. Osea, zelako edo Donostiko ospitalean edo zelako merkadilloa dagoen, ez? Ordu bakoitza 8 euro, 9 euro, horrek pagatzen dit 10 euro eta alde egiten du, ez? Ordu usten du zarra eta beste bat egin, eta hori, merkatu beltzan, ez? Hori da gertatzen dena. Bai, galdera bat dekoenik Lourdes Zurbano Beaskautzen antzako. Interesgarria da, zuk esan duzun moduen, nagusiengan tratu txarra hori dektetatzen, ez da? Batetik, biziraupena asko luzatuko dela, eta bestetik, zaintzaileak esan duzun moduen, bataz beste 15 ordu eskaintzen bat deutze zaintzari. Gehi, euneko ez dakizen bat esan duzun, gainkarga sentitzen dabela, fenomeno biak batuta, tratu txarrerako arriskua gehiago dago. Bestetik, hori esanaz batera, nik paralelismo bat ikusten dut genero indarkeriaren kasuetan, ez? Darduen, nire galdera edo komentarioa da, hor momentu arriskitzu bat egon daitekela, zahar hori auskorragoa, zaurigarriagoa dela, zuk ikusten baduzu tratu txarren nobera badagoela edo berak badino, pertsonari ondino bere zaintzaileren menpekoa da. Orduen, genero indarkerian moduen pasatzen danien salaketa, banaketa, hor kontua handiz jaukin bidanez, ia sartzaroan be pertsona nagusiengan momentu horretan ez degun egin ondino bere arriskoa gehiago gitzea, ez? Eta hori izan nire galderia. Bai, kasu horretan, hori orain tresna bata, baina kasuek badaude eta egon dira tresna egon baino lehen eta euki ditugu, ez? Kontutan euki behar da, nordan hori tratu txar hori ematen duena eta hori genero indarkeria moduan, eta kontuan euki eta hori bardin. Pasatzen dena da, kasu horretan nik esan dudana da, horrek kasuek oso bestean aldean oso gutxi dira. Guk nahi duguna da lehenago joan, esan duguna, zaintzailea, pertsona oso dependentea, zaintzailea oso nekatuta, ordu asko. Hori ikusten dugu ja, eta arrisku faktoreak daude. Eta hor da, gehien bat egin behar duguna lana hori heldu baino lehen. Osea, batzuetan da, hori, berak esan duena laguntzak ipintzea. Hori da normalean egiten duguna. Osea, pertsona ateratzea edo goitza batera eroatea torretira, azken momentuko larrialdi gauza bat, eta, kasuetan. Nik uste dut oso garrantzi handia dekola besteak, ez da, prebenitzea, eta gaure aldetik hori ikusten dugu, ez? Mikelek azaldu dituen ikerketak eta hori egiten ari gara, ez? Ikusi apur bat non dagoen hori zainkarga eta hori, eta ia alba dugun, baina ez da erresa. Jendeari, berak
ikerketan gauz asko dira, eta berak labur bilduz esan du, jentea dino zer behar dozu, bai, laguntza behar dut, deskantzua behar dut, baina, klaro, nola, gero dinotzezu, bueno, eraman aldozu ordu batzuetan eguneko zentro batera, ez, hori ez dut nahi, ez zelan atarako dut etzetik, osea, hori ondino asko landu behar dela. Apur bat familia implikatu, kasu bakoitzean aurkitzen dozunean, baina, klaro, interesgarria da, arrisku faktoreak ikusten dugunean esku hartzea. Ordun, gertatzen danean, horrek arriskuak esandakoa berdina daude adineko pertsonen. Gero, hori, ez bada gauza emateko adostasuna eta hori, eta ikusten badugun larria, beti bezala, ingreso involuntario bat edo hori beste gauza bat, kasu oso utzi dire. Bueno, eskarrak emon berdi ezkegu amenizari, oso interesgarria egon da, pena dala hori orduak eta maitu behar dugu. Ohar para bat, ez aztu, horrek zuen presentziak eta horre paperiaman ausartu eta baita ere zera einkesta, bete. Horein atzenaldize eta 12etan bertan ahozko komunikazioak izango ditugu eta baita tailerrak droga berria eta detektatzea hasiko dire. Gero arte, amai arte.